Haz de xauken telebiztan, Baina beti berdina xauk. Hori txuri bat altzian dago, ez? Hostia, eske pantaia xau zikina. Mas, zer da kubi. Eguerdien guztioi, ongi etorri Notoienako albistegitara. Ni Jose Gainanez eta hementxe dituzue gaurko albisteak. Kultura arloan gaur Saberri Ganar programari hasiera emango zaio arratsaldeko 3etan, Jordi Hurtado aurkezlearekin. Saioa jada ikusi duten kritikariek ez dute iritzi onik haren inguruan, eta ez dute uste asko iraungo duenik. Badakizute. Gaur arratsaldeko 3etan hemen, Notoienan, ez galdu. Arlo internazionalean, gaur goizean Vietnametik lehen soldadu euskaldunak iritsi dira hegazkinean, hango gran parte hartu ostean. Batzuekin elkarrizketatu ondoren, Jon Erramboro soldaduaren hitzekin gelditzen gara. Bestalde, Kontzejupetik aldizkariak azaroko zenbaki berriak kaleratu berri du. Azalean Marisol abeslari aktore ospetsunarekin. Marisol oinatin dabil egunotan bere azken filma grabatzen. Berri nazionaletan, Luis Carrero Blanco lehen ministroarentzako kotxe berria erosi du gobernuak. Kotxe berria aurreko baino azkarragoa dela dio. Bere hitzetan, korrika baino egan egiten duelarik. Azken modulu hau, peioten autorik puntakoena da, azkarra bezain gogorra. Gainera, Madrietik ere bai, Francoren galdutako Barrabiaren interpretazio zentroa inauguratu berri dute Valle de los Caídosen. Barrabia, beirazko erakusleion jarriko dute generalisimoaren etorkizuneko ehorzlekua izango den tokian. Kiroletan, zuzenean konetatuko dugu nazioarteko kanika lehiaketarekin. Bertan dago gure kazetaria Mikel. Eskerrik asko, Jose. Hementxe gaude Madriletik nazioarteko kanika lehiaketan. Sovietarrak Amerikarren aurka ari dira. Lehen ministroaren ohorezko sakearen zai gaude. Eta hor dator lehen ministroa. Ba, betiko basuria xauki. Eh? Zali, Mixu. Kago, tio.